Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxaren laugarren denboraldiko 37. atalera, danera 86 eta hau izango da ikasturte honetako azkenengo atala. Astero, hemen egon izan ga, Gamerauntxaren Twitch kanalean, 5:00 aurrera, eta entzun ahal izan gaituzue FM-ean 8:00 aurrera. Saio hau, podcast bidez entzun ahal izango dozue, izan be ez dagoengo saiorik igande hontan, baina, txapa irratian, 8:00 ostegunean botako da. Bukatzeko, jakin ez, esan duten bezala, podcast bezala, ikusi edo entzun egin ahal izango dituzuela saioak, bai e-books, Peertube, Spotify, YouTube eta bestelako plataforma hauetan, eta gure komunitateren berri izateko, edo engantzatuta mantentzeko, ez garen egongo denbora horretan, udan, gamerauntxia.eus webgune daukazue, eta baita Gamerauntxia kanala Telegramen. Jende mordoska bat elkartzen gaur, eta bakoitza bere iritziak, galderak eta danetarikoa jartzen ditu. Badaukagu edukia gaur be, albiste batzukin gatoz, eta nirekin dare landerun zueta, eta Aritzo Driosola, haupa, atzaldeon. Arratsaldeon, bai. Zela nabari da nor dabilen irakaskuntzen, Ja, ikasturta maieri eta bar. Ez, aipatu duzula, Bai, esaten ere ban, ikasturte honetako azkenengo atala izango da. Horretzik, ni jaztut ikasturtitan pentsetan, normalean, orduan, Baina egia da ikasturtekin egiten deula denboraldiak, koinziditu. Azkenen, nire ustez, abuztuko oporrak nahiko orokorra die. Bai. Hola egiten dugu, orduan. Bai, izango dago, azkena, eta ikasturtenak gehiago zetorren horregaitik, ez? Hemen denboraldiak udatik udara egiten ditugu. Hori da. Orduan, nahi baldin badozue, eta besterik ez baldin badago, nire gaitik albistetara pasatzen ga. Hori da. Bale, ados. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Komentutako, igual, astu inate, baina albistek izigazazia horretik, estrenaldi antibete gondala hemen gure artien, oinoko zuek ez duzuekin jolasteko aukerarik, baina Elden Ring, Shadow of the Erdtree estrene daia, polemika hartin apurtzu bete izan. Ja, irakurri. Ze hor, Steamen eta bar hor dabilez, kritika jasotzen, balorazio orokorra ez da horren ona. Baina, bitxize besta, ze betiko arrazoien inguruen da, zailtasune eta bar, ez? Hor dabil jente asko soratzen oso DLC zaila gatsadalako, ez? Kejaka, no? Hoxe entzun da nipe. Nik bi gauza entzun dut, bat hori zeltasuna eta ero bestea esango dut. Eta, zeltasun aldetik, bai, egize da, nik jolastu duten orduetan, betiko ritmoan badakiguz Fromen DLC orokorren espantzinoak apurtxu bet gatxago egizaten zela, ez? Joku originala baino. Eta hau lina horretan doa, orduan, zu probeko duzue, laster espero dut, nila banabil sufritzen eta gustera sufritzen bai. Bai, a ber. Bai, esan, eritz. Zailtasuna ez duna espero edo gauza arres bat espero una Souls batetan, From Software egiten dituna, nik ez dakit jolas ez diskuratu da, edo ze. Osea, jolasaren xarma parte baten hoxe da, zeltasun hori izatea. Eta gainera esan dezuna Lander, historikoki DLC-ak bastante zailak izan dira Soulsetan eta, From Softwareren jolasetan, hortaz. Ze espero zuten, jende horrek. Nik uste beti egon dela, ez? DLC bat iragartzen da momentu enten gauz itxeroten, azkenengo final boss, ez? Monstru horretara, bai hilko dozkune, eta kasu honetan barrine paseko dela moten dugu, baina orokorrien bai, ez? Buruzagi gehizenakaz arazo nabarmena dauz. Begira, Elden Ringeko buruzairi zaiena opzionala da. Bai. Eta DLC-etan askotan hori izaten da, ez dakit oingoan noran izango dan, baina hautazko etxai nagusi horrek izaten dire, bekatzen dabe bai DLC-etan. Adibidez, Calamit, ez, Dark Soulsen lehenengo DLC-en. Oan askontzat ez dela zaiena, baina hor Manus eta Artorias horre gongo dire. Calamit hautazkoa. Calamit igual zaiagoa,
nire Horra uste. gongo da, ez? Ni Manus igual, horren kontra asko sufri neban, Bai, Manu dauka bere gauzatxoa dauzka. Mhm. Baina kalamiten kontra ni bentzak eixo. Ja, ja. Eta gero bestitan be bardin, ez? Dark Souls 2 edo Dark Souls 3 DLC-etako azken etxai nagusi, edo autasko etxai nagusi horri beti zen dire Joder. saienak. Bai. Orduan barritzeko da zentsu baten, baina eske egiz da bai, gero, betiko gauzara bueltetan gara, ez? Elden Ring eta Souls-like honekaz. Zailtasunen kontue, ja merezi dagoa da ben zailtasun erraza haue jartzi, eta bar. Eta hor, barriro piztu da, horren inguruko eztabaidie. Eta nik hor, askotan, segunen arabera, iritsi desberdineko eta segiz izan. Orokorren guztia egotie ja zailtasun markatu betez, garatzaien aldetik. Baina ulertzen dut bai, danantzako ez dela bardine, eta igual asko gureko biela modalitatea errezau bat, edo borroka hori goten da hor. Baina zabaltzen dozu melodia eskutsu bat. Bai. Nik uste... Azkenean, Dark Soulsen, netzat Dark Soulsen xarma hundiena da hori, ez? Da, joku bat, pazientziarekin jolasten dana, eta pazientzia daukan edonor pasau lehikela, eta demostratu dago jendeak, patata pintxagoaz jolasten da belako. Horrek esaten nahi dau, benetan ez dala trebesia kontua. Da oso ondo, ezagutzia jokua. Eta pazientzia. Eta mila milioi truko eta gauzatxo, jokua pasatu alizateko, ez? Eta orduan, hori, pazientzia askorekin, eta ikasketa prozesu batekin, bere kriston xarma dauka joku mota honek. Karo, esartzen bajatzu, errestasun artifiziala, lortuko dozen gauza bakarra da, historioa, esplorazioa, hori ulertu neke, ez dakit, esango nahan umientzat, baina ez dut uste umientzat joku badanik, orduan, ez dakit oso ondo, osea, beste joku bat izango zen. Baina guri afektatuko liguke hainbeste zeltasuna sartuko lukete? Ez, pentsatzen dut, sartuta gauden hori ez, baina desesperatzen dienei hasieran, piskat, ez, tipiko da, Dark Soulsen hasi, eta utzi. Eta gero denbora batera nik ala egin. Danoko lain dugu. Eta normala da, utzi dozu, eske desesperantia izan lehike, momentu batean. Baina gero oso zerreteko ez hor erakartzen zaitxune barriro. Hori da. Eta gero bueltatu, eta lortzeak horre dauka kristonetako eraginan ere ustez. Eta horri galduengo zeinuan. Horrekoan bego ginen komentan, ez, Bizo Damian, beste kide bategaz, zelan, berak pirata okibala lehenengo Dark Souls, eta momentu baten ja itzien bala, ez da. Eta, karo, horrego ginen zaten, badauzela online jolastu ezkero laguntzak, eta gidatzeko moduek, gero asko oso buru gogorra gara, eta igual ez dugu gure inbokazioak hasi bili etxain eguzien kontra, baina hori beste laguntza bat azkenien, ez? Ez dugu esango modalitate errezadanik, baina garatzaiek emoten dozkuen beste tresna bada aurrera itzeko, orduen, holako guzak bera biltzenik ezin behar da, ez? Eta Elden Ringen justo eko guz inbokazioak gehi gero honek kanpaien zerak, ez? Errautzek. Bai. Eta horretan be, arrazo barri egoten da, asko ez da bez erabilu gure, ze uste dabe, trampa itzi dela, edo, ez dauzela penetan jolasten esango dugu. Eta, ez dut uste holan danik, azkenien tresna bada, batzuk hobiek izango dire, beste batzuk, eskaz hauek, edo arazo gizabuko da bez, baina zegatxik ez duzu erabilko, aukeri badagoen. Ja. Lander, nik entzun duten beste kexa izan da baita ere zenbait pertsonak errendimendu arazoa dauzkatela. Zu ikusi dezu, o bizi izan dezu errendimendu arazori? Bai, eta hori, bilinaz jolasten laneko portatilen, ez? 3.000 eta 360 bat dala portatile, baina bueno, berez arazori pari mogidu birko bala Elden Ring, eta joku originala bai mogitzen dugu arazori parik. Baina DLC ja hasita segiduen nabari da, ez? Etxen dozunien bapidei askarra taleko bat tibesteran bogoitxe zarenien, hor karga arazoak egoten dire. Nahiko askarra etxen dugu, baina kostetxeako. Gero batez be buruzagi batzun kontra hor nabari da FPS-ik jaitzitzen dizela, eta bar. Ez da kriminala bez, baina bai egon da hor sozer, joku originaletik arazoak emon dauzena. Ez dakit zer da, baina bueno. Eta kontsolatan be barrini pastan dela. Kritika hundienak hortu doiaztela, Eta pentsatzen dut, eterako dabela fikzioa bat, From da, baina, karo, ikusita alako deskaraua dela, kritika ia danak hortu doiaztela, lehenengo lau egun pasau die, normala izango zen, saiatzia hori optimizatzen. Ja, eta eske printzipioz ez da alako, ez dakit, efektu bereziren badauela esanagoen joku originalien, ez olako ez dakit, igual hort bai badau zozer olakoa, da ez da nahi ikusten, baina suposo etxatal da bela konpondu, ikusko.
alare landar ez du merezi du jokatzea ja, ez? Itxoitea konpontze horren zai. Nik uste baietz. Osa, espadan, bueno, osa, Steam Deckan ibinaz behi adibidez, Bai. eta hor behi igertzen da apurut eskasa doala, baina 30 FPS-etan jolastu leke. Osa, ez da bez kontue kriston ordenagailu potenti berdo zule, edo kontsola potenti. Dana da bizarasoak asgitxi gora bera, orduen, enintzen atzera botako naiz eta zeukin ordenagailu oso indartsuet. Vale. Osa, erosko neban eta jolastu, bakizu, jokunetan geldo joango zara, segurunik bitxardin egongo dire adabaki edo partxe batzuk hor konpontzeko, eta ikusko ja. Momentu horretan gozatzeko moduen hori bai. Asko gozatzeko moduen. Lander, gainera, bueno, hemen egon ginen pixka komentatzen, ez? Nun hasiko zan DLC-a, nola sartu, nola prestatu, ez? Hasiera hortarako. Bai. Komentatu zen, que abere, ze maila dan egokiena, edo ze leku izan behar duzun desblokeauta, ez dakit. Spoiler oso ondia da, edo... Ez da oso spoiler handize, baina bai badau mekanikatzu barripet DLC-erako bakarri dana, eta mailan kontue apurtu etxen dugu, buskatu etxen dugu. Vale. Orduan, ez dakit, ez da, horrelako spoiler erraldoi begana segiten ikusten duzu zer da, baina bai bierdozu kitxineko maila bat sartzeko, basango neke eunetik gora, dolako zer, esango dugu gitxi gora. Vale. DLC-era sartzeko lekuetan espero dugune da, orduen hor jokoa mailera arantza esango dugu, osake ungarren maila horretan egoti ez da arazoa izango, printzipioz. Ba, nik esango neko hortik gora, eta gero, barize, beste guzatxu batzu dauzor, apurret aldatu itzen da benak, erasoan mailie, zu jasotzen duzun min hori, orduen horregaz beste modu batera jokatzen dabe. Vale. Bai, badakitze zuk zeunkalan ere bezala, ez? Ja, pasatuta jokua eta NG-en zendela, joku berrian. Bai, hor trampa Nola egin dozu trampa hori, bai, bueno, trampa da, baina azkenean iritsi eta pasatu dozun muga bat izan da, ez? Eta trampa hori benetan da, iristeko puntu batera, denbora galtzeke. Orduan, nola egin dozu hori, ero? Ba, PC-ko bertxinoan, aldosun egin da, beste jokalari batzun partidi erabili. Orduen, egiten ezin da, klar, niko kinean pasetan, New Game Plusen egonaz, joku berria plus horretan, baina joku hasik eran, egon nintzen, Stormveil ja igarota. Vale. Hori indosuna gorde, ez? Hori gorde inota aparte, bai, sortu neban beste pertsonai bet, eta horren ganien, olako, ezin duzu berez partidiko piseu eta listo. Halako programa dau, sartzen dutxun beste baten partidi, hor tipo batek, uste dozala, Nexus mod zen, webgunien, ez modan webgunen. Ez eitzen dutzu, pertsonaia berri bat bezala gehitzu partida bat, zure partidetan? Ordezkatu izan duzu dikosun partida bat, horregaitzik, ni sortu neban pertsonaia barri bet, eta horren ganin ordeztu neban. Gero, klaro, justo partida honetan eukin neban dana, desblokieta, armadanak, erropadanak eta bar, naiz eta nik ez eukin, ba, bueno. Azken nintena da, joan Renalaine, nire pertsonaiz gitxi gora bera aukin nebana hor preste barriro, eta horregaz jarraitzu. Orduen nau, lehenko antzeran, maila batzuk gorantzan hau, zestakiz nire zematin egon zan, da berrogei ingurun edasi dalako zuzen. Vale. Orduen barize. Antzeran nau, baina apurroto beto, Alemania apurroto beto. Bueno, ni nire kasuan bai daukat, arma guztiak eta dana... Nor ezin nun nabariko aldaketarik. Juan Renalaine, jarri zure gustora, eta... Berden, ez? Bai, hori da. Beitxu. Ondo. Zitako dino, bai, txatien, total gatsa dala DLC. Hori zebera gogareko. Bai, eskeneri hori izan dozte. Bai, ez da reza da hosti asko jango desuz, Asik eran sufritzen. Bueno, asik eran, nabil horren txarto, baina gero hilalduzun puntu bet, zena bala, keba. Baina hori ze badauela beste mekanikatxu bet horren... Ez dakitzen horren beste guztea eten, komentiko dugu ja iruro jolastu dugunin eta bar, baina... Vale. Bai, nien naizela berez trebia, ni pazientzia jokalari bat naiz gehiago, eta joia kojonatzen abil puskat, Nik uste oporretatik bultatzen geanean lehenengo saioa garbi dagoela, zerreatik izangoan. Bueno, banabil lortzen aurrera etxea purka-purke, osake, betiko moduen esango dugu. Oso gatsa da, bai, baina lortuko duzu aurrera etxea. Lander, badakigu Steam Deck originalak mugitzen daben? Bai, ni originalin dabil, jolasten. Bai, laneko portatilen eta tekien batzutan, bai. Vale. 30 FPS horretan, ez da, baina bai. Beitxu. Bueno, vale, orduan udan saiak eragatik, no? Kanpora bazu zen, bai, alko duzu mogido. Hori da. Vale, ja Elden Ringen kontuek, bai ala bai esan biergen duzunak komenteta, hasiko gara albistegi honegaz, goza potentia dauz bai komentetako, ez?
Pasan azten komentaren du moduen, Nintendok horren esperotako direct aurkezpena egin deu, azkenik. Eta, ez hori bakarrik, behingoagatik, itxaropen eta espektatiba guztizen parera goti lortu da bela esan geinke. Azken urtitako emanaldirik, onenetako hain je. Eta harritzekoa da, ze bai egon dire frankizia handizetako joku asko, baina B-taldiek egin, hau da, ez dire izen Nintendoko talde nagusizenak orokorrien. Orduen, kontu da espero gendule, Switchen azkenengo hilabete honek nahiko lehorrak izango zirela, zelagon joku askorik eta bar, baina ez da holan, gauzapilloa dauz, da nahiko interesgarrizek. Horren ondero ditzen badatzuen pagoaz, errepasoaz, eta hasiko gara, bukatu bien jokuegaz. Ze azkenien oin bai, Metroid Prime 4 ikusi dugu, por fin. Ya está meme bat. Oin 7 urte iragarri bien lehenengo biderrez eiru baten, eta ordutik ona, horri bildira laso pilo bategaz, garatzaileikaz, eta bar, joku hili egon zala moten man. Baina ez da holan, ze Metroid Prime 4 Beyond erakutsi dabe, jokagaretasun nagaz eta danagaz. 2025-erako prest egongo dala esan dabe, eta Switch originalien estreneko da. Hau da horregon gara ez da, igual batzu petxetan Switch birako izen leikela edo ez. Baina trailerrak argizten deu, Switchin estreneko da, gero igual egongo da kontsola barrireko beste bertxinoren bat edo, baina ikusi dugune, berez, gaur egungo kontsolakoa da. Betikoa, Prime bada, argita garbi, lehen pertsonan jokatuko dugu Samus egaz barriro, itxura denez erakusten da bena joku hasikeri izango zana da, nahiko ikusgarri ze, alako, espazioko piratan kontra, alako gudu baten, bataia baten sartute, eta bar. Baina gero, suposatzen dugu, bueltuko garela betiko esplorazio, patxadatxure edo lasez hauera, eta planetan dibet esploratik tokeko da gule barriro, ez? Grafikoki oso ikusgarri ze egiz izan, Switch izeteko. Batzuk horri bildire kejakaz, tala horren ondo ikusten, eta bar, nitzako... A ber, Switcha da, Switche da, osea... Ez dut uste askoz gizia bezkatu aldakonik. Nabari da Metroid Prime baten birmasterizazio hori erabili da bela oinarre moduen, edo hortik ez, argiztapena eta bar modeloak igual apurtxuet, hortik hartun da bezala moten da, baina orokorrien kriston itxurideko, eta gogo asko barriro Prime mundu honetara itzultzeko, horren beste denbora nostin ganera. Ez dakitzuek inoz jolastu duzuen Primeren bate da, edo Metroiden ibizarien? Metroiden bai, Primeren ez. Ni azkenean emulatzaiekin gehien bat. Baina, bai, jode politxak, Mission Zero izan lehike? Zero Mission, bai. Zero Mission hori da. Lehenengoan. Bai, eta guztu, bigarrenean bebilitan agola dala oso antzekoa dala. Ez? Bai, igual jodez zuen, bigarrenan fanan remake, AMBR izan lehike. Dala, justo Zero Missionen grafikoak erabilitze sortu bien remake bat. Vale, bai, bajatu neban olako pakete bat, eta egia esan oso jostagarria da, dana ez, hor ulertzen dozu pizkat, ez, Metroidvania segaiti daukan izena be bai, ez. Eta bai, poliki aurrera zoia, gainera jokusak bat izateko ez da hain zaia, zaten nahi dute jostagarritasuna eta esailtasun mailan erostez nahiko orekatuta daukan jokua da. Eta bueno, gero entzun dut beti gauza oso onak, ez, Prime hauei buruz, egia da neri etxatela tokatu jolastia. Eta ez dakitzuk jostagarritasun trailer honekin, ia ikusten dozun hobekuntzaren nabarmenik, edo pixkat espero zinona zan. Orokorrien bardin emoten dugu, klaro, bai ikusten dugu Prime originalatan GameCubeen, ezken urekitzen bigarren joystick hori, begitzuteko, ez? R zapatu gerren duen, gatilloa zapatu gerren duen, eta hortik begitzuteko aukeri ukitzen duen. Oingoan Metroid Prime baten remaster horren moduen, bi joystick ikasibilko gara, askatasun osoz, baina hori kendute bardin emoten dugu, gure genduen azken finien, horren beste urte igaro direia Metroid Prime irutik, hauze gure gendula, jarraipen fidel bat, eta hori ikusko dugu lemoten dugu. Orduan gustora ez, Landar? Oso gustora, bai. Grafikoki nik uste oso ondo dagoela, igual trailerra bera opile izen alzala, bai. Zerako, edizio arraro edo oso bizkor bateko, esan leke. Baina oso txura politzea. Eta ia zelan jarratzen da ben, espero dut urtebete inguru falta izen da estrenetako, ia ziko dizela, joko hartasun bidizoakaz, kusagitza erakusten, eta ritmo hartzen. Eta oso notizia potentia, ez? Zaten dute Switchen estrenatuko dela, Switch lehenguan.
Bai. Berez, oin 7 urte, Wii U Switcherako iragarri zen, garai hartan. Orduen, claro, aldatetik espero gendun, baina bestetik, ja komente dutena. Azkenengo higiek izen da, azkenun espero alako iragarpen handi potenterik, eta Metroid Prime 4 potentenetariko da, ezin leki egon besterik. Oso ondo zaitu horretan. 2008an atera eta Switchen ateratzen da, nik uste oraindik Switch berri ateratzeko pixa falta dela. Agian 2008ko abenduan izan lehizkela, urtebete eta pikora. Bai, Zinizta, hain zigur olako jolas potente bat anuntziatuko luketen kontsola zaharrerako berri aurre onda. bueno, aurrekoan, Bietan atera bai, baina Bai. anuntzio egiten dezunean, ja kontsola berrirako anuntziatu jendea bultzatzeko bertzio berri erostera. ez da lehenengo biderra izango horitzen da Nintendotik, Breath of the Wild-egaz bardinen Egia. Wii U Switch, bere gara izen Zelda Twilight Princess GameCube-erako eta Wii-erako estrene bien, hor justo GameCube bestarazo batzuk itzen bazen, ez? Zala oso ondo saldu eta bar, baina bueno. Baina egon dira lago kasuek orduen, ez dakit, printzipioz, lehenengo hilietarako dau iragarritze, Switchen oinordeko hau, igual gero atxeratu dengo da, edo auskalo, niko ez da iragarri ofizialki, orduan bastakigu. Baina ja. Aurrera etzen dugu denporari galdu barik, ze beste saga handi bateko joku barri bet ezagutu gendun. Zelda aipatu dugu, eta The Legend of Zelda barri bet aurkeztu bie direkt honetan, baina berezitasun askogaz. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom deitzuko da, eta lehenengo biderrez, ez dugu jolastuko, lehenengo biderrez ez, guzurre da, baina alako joku nagusi ez dugu jolastuko Linkegaz. Horren ordez, Zelda printzesi izango da protagonistia, eta jokagarritasunen aldaketa nahiko nabarmenak eta interesgarrizek etorko dire. Atal grafiko aldetik, izango da Link's Awakeningen remakeen atal grafiko hori erabiliko dugu, salako diorama edo jostailu itxura hori eukiko dugu. Baina, Zelda bera izan da protagonistia, eskara ebilko borrokan, berez. Ingo dagune da horren ordez, alako makilla magiko bat eduko dugu. Eta horregaz, ingurunietako elementuek kopizetako eta itxasteko aukeri egongo da. Trailerren ikusten dugu adibidez, mai bat hartzen dugu, eta mai hori kopize, eta gero plataformaka moduen erabiltzeko aukeri emoten dutxo Zeldari, salto ditzeko leku desberdita zier, edo ur bloke batzuk kopize aldeuz olako uren zutabe bat eitzeko eta bertatik gora igeri zen igoteko. Baina ez alako guze bakarrik, horren ordez, etxaize kopizetak aukeri egongo dabe bai, horre agertzen dire alako mobilin batzuk kopizetan dauzela, gero erasotzeko erabiltzeko, Red Death Zombiesek erabiltzen deuz, bere oiu karakteristikoagaz alako ikara moduko bat sortzeko etxaizen artien, eta bar. Orduen, emoten dugu, egingo da bela Breath of the Wild eta Tears of the Kingdomen askatasun hori, Zelda klasikoan jokagarritasunera eruan, zentzu baten. Ikusten da puzliek gainditzeko aukera pila egongo dizela, horri momentu baten ageri da, hiri batera jartzeko adibidez, olako arresi bat salto ditzeko, hoge batzuk pilatzen doala, eta maieran olako trampolin modukoa jartzen dugu hoge ganien, eta hortik arresiz eganetik salto ditzen dugu, eta olako guzek. Orduen, amorro botez talde batetik Link's Awakeningen itxura hori erabiltzi barriro, oso politze da, baina guzteko baten Zelda honentzat bere itxura propia aukitzi ez, berezko itxura hori. Baina, kriston itxuri deko lasan behar da bai, oso interesatzen dut jokuek, laster estenetan da, iraiako 26, ez da izi ezer falta ikusteko, eta hau Switcherako momentuz originalerako, baina gogo asko jolasteko. Eta mekanika gainera oso berri bat zen, ez dizonatzen horrela jolasik itxura, mekanika horrelakoekin. Desde logo Zeldatan berria ala zango nuke. Zentsu baten Tears of the Kingdomen hori, ez da, hartzeko, esan bardine, esan kopizetin abez, baina bai sortzen zen duzen objetuek ezerezetik, eta gero usapila moteko aukeri moten dutxuen, ez? Baina, olako jostailu moduko roi horregaz oso ondo geratzen dako, ez? Eskatuzun hori motik. Da Nintendon estiloa, egun, eta gainera pentsatzen da funtzionako dela oso ondo, ez? Bai, nik uste bai. Olako joku bat egiten dazu, eta bai, behar duzuna da exactamente hori. Nire ustez. Zehose imaginazioakin, grafikoki ez da iraultzaia, baina, karo, ez da guzuna grafikoki dokuzu jostagarritasun aldetik, eta
eta originaltasun aldetik, así que, joder, bikain. Bai, eta barriro paseko Tears of the Kingdom pasesan moduen, idiaten horren beste guzte, baina egize da, lehengo hilabetietan ikusten genduzela mile bidizo, ez? Gentien sorkuntzaka, zelako zorakarizek azirenein. Hemen be barrein ikusko dugu moten deu, eta horrek azkenien plus hori moto etxe jokueri, ez? Partekatziena, erakustina zer alda nahi, eta mugien undauen ikusti, ez? Hori oso ondo dago. Bai. Zenbat mila modutan pasatu izango dan joku hau. Hori da. Bai. Bueno, badakigu printzesa ziati da printzesa, ez? Rupiak kopiatzeko gaitasuna dukarako. Karo. Hori ze da. Bai, ondo dago azken finen, jentik esaten ban, ez? Gureko dabela printzesi borrokan ikusi eta bar. Gero hori bilaz irakurtzen, berez Triforceen, ez? Tribotere horren barruen, printzesina jakindurizina dela, guztu hori horti dator. Orduan, bueno, bere borrokatzeko eri pasagutza batera bitzetie jatot txartu iruditzen, bez. Ez dakit, ikusko dugu, jasiko aukeri dekonbe bai. Izan zekien magia, ez? Olako magiako erasoak eta hori guztia, ez? Etorri zenke, hori burura etorri leke, baina, originala pentsatzen jat. Eta gainera pizkat, ez da wholesome, nire ustez, etxaiak eta hori asko darelako, baina badauka punto hori, Bai, ados horregaz. Bai, ikusi dugu Metroid, ikusi dugu Zelda, da zelan ez Mario ikusti toketaiako bai. Ze Marioan Luigi sagako atal berzia dator, aspaldiko partez, oin urte pila asken dut ikusten, bai egon dire remakeek edo remasterrak, baina Brothership deitzen da atal berzia aurkeztu bien direktazik eran. Izango da, lehengo hauste dut okerespana bien maigaineko, bueno, kasu honetan Switch hibrido da, baina maigaineko kontsola baterako estrenetan da lehengo Marioan Luigi. Eta, bueno, ohiko mekanika mantenduko dire, orduen da alako JRPG bat, Paper Marion estiloko asentxo askotan, baina Mario gazta Luigi gaz, orduen ebiko gara bizekaz mekanika desberdinek erabiltzen, bai borrokatan, bai esplorazioan aurrera itzeko, humore pilo bategaz, eta bar. Atal estetikoa oso itxurosoa izan, olako cel shading estilo bateko, oso koloretxue, oso estilizau eta bar, baina nahikoa proposa Switcherako. Eta, ez dakit, da ohiko Marioan Luigi bat, baina aldi berin jolasteko gogo moten duzuna, aspaldizken nula ikusten olako bat, kontsola handi baten lehengo biderra da, ikusten da, ondo zainute dagoela elementu pilo bategaz eta bar. Orduen, nau be probetako gogotxuekaz. Lander, kooperatiboan ibilian izaten da edo bakarkako izaten da? Normalien ez, ekuitzen duzune da, botoi bat, igual, A, Mario gaz salto itxeko, B, Luigi gaz, gero isa Mario gaz eraso itxeko, igerrekoa Luigi gaz eraso itxeko, eta horregaz mekanika desberdin sortzen doaz, orduan. Ezin duzu jolastu kooperatiboan, bai alde hartun batek botoi batzuk eta bestiek ez. Baina... Eta mugitu? Mugitu bizi bardin, gezizekaz eta Luigi jarraitzu zidotxu. Baina gero hori, Mario gaz salto inezkero, ez, leku batera altzeko, gero Luigi gaz besalto enbirzu, ez dago automatiko ditzen. Eta gero borrokatan be bardindoa, igual barazo etxerakoan, enbiero dozu justo joa, Mario gaz zapaldu horretik, baina Luigi gaz be bardine. Eta gero eraso berezi batzu dauz, nolako koordinazio, bueno, erritmo jokuetan bihurtzen dizela esango dugu, eta horregaz asko jolasten dugu, ez? Usat ezberdin pilo dauz eta bar. Mini joku edo bai horregaz, bazkenien, nahiko zuku ataten dutxo, ez? Mekanika horreri, eta oso ondo goten da zentzu horretan. Gero egon ziren sagako beste joku batzuk oiniko beste maila batera altze zirenak, adibidez Bowser's Inside Story, nun ibiltzen giren Mario gaz eta Luigi gaz Bowserren barruen, bere, zuzenien, bere estilietan eta hor bida etzen gora eta bera. Eta momentu batzuetan Bowser kontroltan gendun, gehi Mario eta Luigi barruen, orduen hor irukote bat egote zagan oso zoroa zan, zentzu horretan, oso guai. Hone, hau ez da moten maila horretara alduko denik, baina etxura politxedeko bai. Azaroak 7 helduko da, Marian Luigi Brothership, eta barriro Switcherako, ez dugu ikusi Switch piko jokurik, azake momentuz aipatuko dugu zendanak Switcherako dire. Ondo. Mario gaz jarretzen dugu, kasu honetan Mario Party gaz, ze atal berriz ezagutu dugu bai, Super Mario Party Jamboree, berez, ikustu danok espero gendule hariñoko Mario Party Superstarsen DLC bat edo espantzino txuren bat, baina ez, joku guztiz barri bete ikusko dugoengoan. Baina esengo da gitxi gora gara, betikoa ez, Mario Party mini joku barri nahiko txuga, santzadanez, nahiko txura politxe, pertsonaia barri asko gehitxu da bezue bai. Eta ganera, bataula, koinarteko interesgarrezinak izango dizela moten dugu, ikusten dugulako Mario Kart estiloko bat, gero joku sarrotako pare bat berreskuratu da bezue bai. Orduen, egiz izan Switcheko Mario Party ondo funtzionu dabe,
eta barri beti ikusti oso ondo dau, baina lan epatu dana, ez? Falte jakien eurrekoari, adabaki edo espantzinoren bat edo beste, ja izeteko, eskristenak izeteko. Orduen, aldatik penie da, jambori barri hau estrenetie, baina bestalde seguru oso ondo gongo gala. Eta kasu honetan bebai, urriak 17 jasoko dugu, osake, tita baten, hau nik danak helduko dire, ziztu bizi zen. Jo, Nintendokoa ezateen nun, ez? Jola potentia askota etziala egitatzen, eta oraingo aurkezpen honekin, bueno, hau aixil digut, ez, epe oso motzean pila ataterako dituzte. Bai, ni betxete flipetan hau. Kiston bombardeoa. Bai. Bai, hori, lehen epatuten, igual ez dire airukoitz edo ataldietako jokuek, baina bai badiro oso interesgarrizek, naiz eta betalditakoak izan, eta jode. Bueno, baina die B oso altuak, eta Hori da. gero Metroid Prime hori izan leikela, ez? Airukoitza. Bai, hori zera, zantzarik parik. Joder. Eta erakutsi da bezen danak, zelan ez Nintendo Directien, ez diren Nintendokak izan, beste enpresa batzun joku edeko guzu bai, eta bata, betxet Japonian, mundu osoan bai, baina oso esperetakoa. Dragon Quest ikusi genduen, 3. remake, HD bide remake ezagun hori. Jaso genduen argitalpen datia ezabak 14 estreniko da, ez bakarrik Switchien, PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-erako gongo da bai. Eta bueno, berez joku ikusi genduen, baina ondo gonda, barriro ezagutzi apurruet, zelako itxuridekon eta bar, gogoratzen badu zuen Octopath Traveler eta Triangle Strategy antzeko, atal estetiko hori mantenduko dugu, pertsonaizentzat bide sprite oso itxurosak erabilitze, baina aldi berien inguruniek irudimentxetan egonda. Eta bueno, da berez, Dragon Questen histori zen, lehenengo kokatzen da joku da 3. eta maitatunetarikoa bai. Baina ez da izen honen inguruen jaso dugun berri bakarra, askok espero genduen moduen Dragon Quest bat eta bik HD bide remake jasoko da bez. Ez da izengo trilogi bet, lehenengo eta bigarrena batera estreniko dire baina perandutxo, 2025-ean. Eta honek PC, PlayStation 5, Switch eta Xbox Series-terako, orduen Dragon Quest dekogu denpora luzerako, ze bitxartien 12. da biz garatzen bai, Square Enixekoak. Orduan basagako saliek eta JRPG klasikoan saliek oso posik egoteko arzoiedek ez. Bueno, txatari kasoinez, arratzaldeon guztioi zaudeten hoi, Erik Ozinek galdetzen digu, ea Sonic akatza handiain aldun, ze aurten jolas handirik ez daukelako, eta aldiz bai Xbox zein Nintendok badauzkatelako jolas potentea. Nik uste hau, lehenagotik aipatuta dela erratzaio baten, ez? Ezan tenun, ez arraroa dala, edo timinak geski kontrolatu ila Sonic, ze aurten bombazorik ez daukalako. Hortaz, bai, egia da, bombazorik ez daukala aurten, baina egia da beste urte batzutan gozatu dula Sonic bera izatea, ez, protagonista, hortaz. Ez da izte puntutaraino marketing aldetik eta guztia gona izan lehizken. Hori... Ez da ikit... Nik uste talan dabe gozagitza gutko da. Osa, egitze da, igual alako frankizi handizen bombazorik ez talagon, baina bai ikusti dugu beste joku batzuk, Astrobot adibidez, ez? Ez da izango potentienetarikoa, baina oso itxura politzeko, gero Concord ez da niretzako jokue, baina seguru jente pilera karreko da bela. Gondire euren jokutsu batzuk, naiz eta ez zen aurtengo Nintendon eta Xboxen aurkezmenetako esparera altzekoak. Interesgarretxu, bai, beti izin dire bilitopera, eta seguru alan dabe aurten ikusko dugu beste iragarpen ematu da beste. Bai. Eta uste dozue IP berriren batero sortzen saiatzen da biztela? Concorda adibidez, ez? Bata. Esatot, eren estrategia dela pixkat IP batzu probatu, ez? Igual, Astrobot hone bezala funtzionatzen da ben, eta gero saiatze hau konsolidatu eta aurrerago gehiago etaratzen. Esaten dut, hor da bilizkaten enfokatzen. Nik uste baiet, zein artean PlayStation egon da bideratute, ez da jokalari bakarrantzako jokuetara piloa, hor da euren frankizian dizinak, God of War, Spider-Man, eta beste hainbat, ez? Uncharted eta bar. Baina, oin gure da bena da, zerbitzu jokuek, multiko jokalarizek, alakoak injartu. Eta horretarako, frankizi barrizek ikusko duguzela, edo zar batzuk berreskuratu, zen marazon mitikoa be hor dabiz horregaz etxen alako multijokalari jokuetu bai, ez da Concord bakarrik, beste hainbat dauz. Gero, zan bestie, Fair Games, ez da izan ditzen, zara alako lapurretan jokuet etxen dabiz bai. Orduen badeki ez, joku barrizek, eta nik uste duen horretan dabizela ardazten,
eta bitxartien beste joku mitikoak berandorako izten, ezta? Bai. Bueno, Nintendorenako jolazeko hendik asko falta zaizkidutan landara. Bai, venga, harin batin errepasiko duguz. Donkey Kong barriro bueltan dator, egon zen zurrumuru batzuk harina, igual country barrize ikusko gondule. Baina ez da guztiziak izi zen, ze Donkey Kong Country Returns HD iragarri bien, urtarriak 16-erako. Hau da, retro garatu ban lehengo countryza, berez Wii kontsolan estren izan, gero 3DS-erako remake moduko bat eukiban. Eta hau izango da gitzi gora bera, behin betiko bertsinoa 3DS-eko maila gehigarri ze jasoko deuz, baina aldi berien, berizmen handiko porta izango da, eta kontrol barrizekaz eta bar. Ez da igual, Tropical Freeze bie da, badagoela ja Switcherako eta bar, baina gehikuntza politxe da behintzet, egize da, zain gauzela, country barri batena, ze oso jokuna dire, eta badaia garaize ikusteko. Baina, bitxartien nahiko gehikuntza politxe Switchen katalogorako. Da, jolaza remasterizazio guztiz berdina, jolaza, esanet, kalitate grafiko eta mejoratu eta, baina bestela berdina da. Bai, remasterra da hori da, besterik barik. Bai. Eta barreine pasetan da, Luigi's Mansion 2 HD-gaz, hau ezagutzen dugu ja, etxi estrenetan da. Eta apurtxu beste jokagarretasun motz bat erakusteko aprobetxe da, Guztiot, geur ruten dizela analizizek, eta, bazpero gendune. Ez da Luigi's Mansion sagako jokurik onena, baina gogoa deko zen antzat, proposa izango dela moten du, osake hor dugu aukera hori. Landar, ez dakit nire nabigatzailean, porque 1000 pestaina euskatelako irekita bideoan, baina kalitate oso eskasa dut, ez da, hola... 3DS-eko joku da, bai. Bederez da Nintendo 3DS-eko port bat, HD-den, orduen holantze doa besterik barik. Bale. Espero, eto zo garestiz ateratzea. Baina, ez dakit igual frame rate aldetik zelan ikusten duzun, baina... Ez, bat erresoluzio aldetik zan ezageratua. Hori ze, azkenien 3DS-eko joku da, osake modeloak eta bar, bastauz, Switcheko maila horretan bez. Igual barreine pasako datxu urrengo joku egaz, dala Nintendo World Championships NES Edition, kasu honetan NES-eko Nintendo originaleko joku editzelako, ez? Hau oin gitxi, oin hilebete da orkestu bien berez, eta apurruek eizago ikusteko aukeri eduki dugu. Da alako NES Remix estiloko bideojoku bet, hartzen da bez NES-eko joku desberdinek eta erronkak, speedrun erronkak sartzen dut ez? Adibidez, Marion lehengo mailan, alik eta azkarren hil lehengo etxaize, edo Meta Knighten kontra Kirby, hori izta, alik eta harinen amaitxu, alako gauzek. Orduen nahiko joku berezitzu izango dela moten deu, gero kalifikazio taulak eta barrez, eukiko deuz, online artien apurruete gatzata piperra moteko, sortzi jokalarentzako lako survival mode interesgarri bete egongo da bai. Orduen retro jokuen zalintzat oso politxe moten deu, nahiko simpatikoa, eta laster estenetan dago bai, ustaiak 18, osake jolasteko aukeriko dugu. Kristonetako idea pentsatzegat, Bai. Incluso berandu, esango zigan. Egon dira lako batxu bai, igual ez online bideratute, baina NES Remix bat eta bi, gero 3DS-ako besteren bat egotezan. Hau da, 80ko hamarkadan Ameriketan izan txapelketa baten olako idei hartunde, salako gauzak etxe ziren, eta hori joku batera karretxe orduen. Nahiko idea politxe izan. Beitzu. Kurioso. Bai. A ber, baten batzuk askar batien saltengo duguz. Fantasia Neo Dimension aurkeztu bidean Miss Walkerrekoak. Hau da, Final Fantasyko sortzaileek berez, ez? Baina egiz edazteko horren itxuroana, da izango da lako JRPG berezitxu bet maketa estiloko ingurunikaz, baina gero anime pertsonaizekaz. Ez dakit, jaten iruditzu horren politxe bez, da kritika nahikotxu jaso du sorokorrien. Baina, klaro, zerra pasatzen dana, hor dauzela Final Fantasyko sortzaileek eta orduen jente asko beretuta da bila, bai. Ikusko dugu jazelan urtetan dan, baina Gabon honetan estraneko da. A priori historiak ez daukaz erikusirik? Zinegaz? Final Fantasy. Ez guztiz aparta, ja Miss Walker da beste enpresa bada, ez da Square Enixekoa. Vale. Gero hemen txatien norbaitek aipatu dugu, Marvel vs. Capcom 2 askatu da bela, eta egize da. Ze ikusi gendun iragarritxe Marvel vs. Capcom Fighting Collection, Arcade Classics, dala Marvel vs. Capcom saga barruko jokupillo baten bildumia.
Eta egize da, klaro, azkenen lizentzi kontu egatxik, urte pilo batez, ez diregon, bueno, Marvel vs. Capcom bi adibidez estran esan, bere gara izen Xbox 360 izen, baina galdut egon dire, astut egon dire, orduan sale piloa asko postu dire, ze joku asko dire, oso interesgarrizek, horreko lehenengo Marvel vs. Capcom, bigarrena, gero X-Men, hor Children of the Atom, alako joku klasiko piloa, Punisherren beat'em up joku sartun dabe, ez dakiz egatxik hortartien. Baina, bueno, azkenien rol bat netko dukiko dugu lain jolasteko, pertsonai danak egongo dala uste dut, hor, kontrole ezin ziren pertsonaizek egongo dire bai, adibidez jokuren baten, zenun magnetogaz jolastuz ezain nagusiz esan, balako kontutxuek. Orduen, jende asko zoratut ikusi dut, eta postekoa. 2008 estreniko da, Switches aparte PlayStation 5 eta 4 eta PC-erako jasoko dugu bai. Bueno, hor komentatu du norbaitek, askatu indala, batematek zaukan etzuela nahi atera edo, Capcom izan? Ez hori horretik lizentzien kontu, Marvel eta Capcom dizelez, da horri bildire beti borroka, bueno, borrokan ez, nahiko ondo eruten dire, baina hor pertsonai piloa dauz, gero beste frankizi batzuteko borrokalarizik egoten dire bai, orduen hor egon da tirabira hori. Baina, bueno, postekoa, zeganera azkenengo Marvel vs. Capcom Infinite san horren nona izen, zoritxarrez, osake genti egoak segonda honek ikusteko barriro. Nik uste dut, daukala atal grafiko oso agradablea, eta borroka joku klasikoa gustatzen jakon handako kristonetako aukera dela. Batez be, Japoniatik irten eta bi unibertsuak elkartzen ditu galako, ez? Hain gertuko ero ezaguna daukagun orokorrian, ez? Mas mediak ero mainstreamki ezagunagoa dan Marvel hori, azkenean Spider-Man batekin jolastea ero lobeznoekin ero, ez? Eta aldi berean baitza, beste batzuontzat oso ezaguna dien, Street Fighterreko Ryu eroken ero, ez? Eta danon artean borrokan, kestona da. Bai, bere gara izan oso zorbez izan, ez? Street Fighter versus X-Men horiz, urte zanien. Eta, gero, gero hortik aurrera azten dugun da gaur egun crossover pila dekoguz, batez be Capcom egaz, baina, eta gero Super Smash Bros. Eta lakoak, gero, bere gara izan kriston ez izan. Hori da, 2008. Eurriragoaz, ja argitaratu da bezan joku batzukaz, kasu honetan Switcheko kontsola virtualien, Perfect Dark, lehenengo Turok, Metroid Zero Mission, tamienek aipatu da bena, eta hori euskeraz deko bule bai izan behar da. Eta azkenik, Game Boy Advanceko A Link to the Past, Gay Force Wars, heldu dire Switcheko Nintendo Switch Online plus Expansion Pack arpidetxa horretara, ezta? Ja jolazteko aukeri da. Gareztiena... Bai, hori da. Bai, zen Nintendo 64ko eta Game Boy Advanceko jokuek bertan doz. Okay. Eta gero horretaz aparte, hainbatetan behar jokuk egin duzen, igual ez da menezi danak goitzi bera repasetie, baina Legon Horizon Adventures ikusi gendun barriro, berez dala PlayStationeko jokuet, baina Switcherako eta PC-erako helduko dela bai gabonetan. Oin urte pare bat estrenesan, urte pare bat edo bakarra, Stray, ez? Katuen... Bueno, oin dala urte eta erdi, ez? Izan zen aurreko Game Awardsetan inzeban, bi urte izango dira. Hori da, Switchen estrene barik egon da, baina, gabon honetan, jasoko dugu Switcheko bertsinoa. Justo nahiko proposa da justo Nintendo kontsolarako, así que seguro jente pilo batek kosatuko da bela. Eiz atorni barrize aipatzen bien zurrumurruek, eta erdizke da egizez, Eiz atorni Investigationeko lehenengo eta bigarren joku jasoko duguz, dala hau egizu, ez da, abokatuen saga ezagun hau. Kasu honetan, Investigationen bigarren atala esan urten inoz Japoniatik, horren lehenengo biderra izango da ofizialki jolasteko bertotik, osake jenti berotuta bilonegaz bai. Eta iraiak 6 esterneko da, plataforma nagusi guztizetan. Remasterra, Guztiz pixeletatik, ja bastante ondo indako gauza batera. Bueno, xarmak entzen dut, puntu batera ino. Bai. Ezkenien, etxen da minolako, suabizatu hori esango dugu, askotan ez da horren ondo geratzen. Hemen erdizkien da belan goten dugu, baina... Pixeletik eskuz marraztutako, ez? Marrazkitara. Hori da. Hori ze da. Eta, bukatzeko bastakiz gehiago aipatu holan nabarmentzeko esango dugu niri Mio Memories in Orbit etzen dan bideojoku batek pilo erakarri dozten, dala hola, komoten du Metroidvania Hollow Knight estiloko joku izango dala, oso pornitxe, estetikoki bat ez be. Hau estreneko da 2008 plataforma nagusi guztizetan,
Gero Darkest Dungeon 2B suitxera alduko dela esagutu dugu, ustaiak 15. Egize da, bigarrenak ez dauzulak horren balorazio honak, baina beti da posgarri zentzuti alako joku beste kontsola batera alduko dela. Oso nitxokoa. Nitxokoa, eta gainera, nik uste olako kontsola portable baterako jolas Oso egokia dala. Oso. Bai, egitze da oingoan Darkest Dungeon bigarrenan partidak laburtu inda bezala, baina, aldi berin edo zinunetan ez, gelditzeko aukera hori beti dator ondo. Hori askotan jentiek eskertzen da bena. Eta egitze da. Izti eta ala listo beste guza batera noa oso ondo datorrelako joguterako. Bai, eta ero baitare, jolas badala mekanikoki ez dizu asko eskatzen, mekanikoki izan nahi eskutako trebetasun horrek, lasai hartu ezakezuna. Bai, lasai erdizke. Bai. Ze, bigarren hasi bila askori, bai, lehenkoan betxez sufridu, izar ditzen, zigak esploretan eta bar, hori bai dela Dark Souls, RPG-ena eta beste zer. Eta hori ze, alako joku asko ikusi gendu zen, esan dodan moduen, azken urtietako direktik ikusgarri zena, edo bentxe posgarri zena, zentsu askotan. Eta Switcheri bukaeri emoteko oso katalogona, azkenien, ze topera maitxuko da, Nintendo Switchegaz, azkenien ize Nintendo kontsolarik salduenan bilakatu da, baina ibilbide politxe uki da bela esanlik, Ni broma barik esaten dutut, eta Steam Deck eukitza, benetan merezi da bela erostia hoen Nintendo Switch bat. Ez tala eser txasas, joder. Daukazu, oin jokan be, matese banean hilin biazala, kistonetako katalogoa zabaltzen dutzu, Bai, Nintendo joku gaz bakarrik ja urtik eta urti dekozuz, baina gero goza pila dekiz aparte, eta joku zarrak, barrizek, indizenak, enpresa handizenak, eske katalogo oso politxe deko Switchek. Bai, penia da, aukeratu egin behar dela, neko garestiak izaten dielako, eta garesti dielako oferten saliak, baina jode. Bentsat, nun aukeratu badago. Orain noizan behin ikusten dut, albiste batzuk iztez eski mugikorrera eta Nintendo noizan behin ditula lako beherapen tartetxo batzuk, jolas batzuk bastante gesten dianak. Baina bai, parean tokatu bertzaizu nahi duzun jolasa justu. Azkin honena da, zapatez bet digitalki zerozi, da joan dendaren batera joku zarran bilez, egual horre baidek izberapenak, saldoki fizikoetan eta hola. Bigarren eskukoak. Bigarren eskuko merkatua, azkenean, bai, gertatzen dana digitalki erosten dabenak, eta gero eta gehiago esalduko da digitalki, eta horrek igual egingo dozku, ez egotia hainbeste merkatu, bigarren eskukoa, hor badago, kontutxo hori. Orduan pasatzen ga Nintendo Directek, eta bai, oinguan bai, benetan, kaineko orkespenen azkena izango dela, pentsatzen dut. Eta, Limited Run Games argitaletxekoek euren emanaldia egin dabe, beste behin. Eta, hainbat joko interesgarri erakutsi ditue, eta, bentsate biztasoa joko dutzago, ez da, bukatu horretik. Eta, nik uste dut, gaur irtetzen den joku potente eta klasiko bat, ez? Beyond Good and Evil 20. Urte hurreneko edizioa. Eta, pentsatzen dut, ez dakit gaur noiz irtetzen da, badaki plataforma guztietan, ez? Nagusi guztietan irtetzen dela, baina badakizun noiz izango dan? Ez dut usta, ben horretu egize bakotxean plataforman arabera izango dire, baina... Vale. Eta, Beyond Good and Evil... Eko dekola esan behar da, bai. Oin hilabete batzu filtresan, ze uste dut Ubisoft Plus zerbitzuen arpidedun eri agartu jakien, zenien, orduen ofizialki filtratu zala esanlik, eran dabe politzia ikusti, olako joku mitiko bat, ganera bere egunien eukiban beste remaster bat eta oso txarto urtezan, orduen behin betiko bertsio bat eukitzi politzia salientzat. Zeda, hori ez da, oin urte pilloa PlayStation pirako, GameCube-erako, da Xbox-erako, eta PC-erako. Estrenesan alako Zelda estiloko aventura oso politz bat, oso bereziz, nortasun pillo bategaz. Eta ikustie, hori grafiko, txukunekaz, politxo jarritxe gaur egungo kontsolatarako da plataformatarako, merziduko da gara, segurunik. Berez, hau remaster bat izango da? Bai, ez? Ez da remake, baina modeloak eta bar txukun dute da oso bai. Bai, ez que hori da, nik prinsipioz ez dut diferentzia ondirikola ikusten,
Egisa da, bueno, grafikoki badaukala alde bat, baina, bai. Alderatzen Ados. agaz, segiduren abariko duzu, Claro, ipintzen mozu bat abesteanen onduan, Ja. kiston mina, baina, bai. Lander Eta gure, horren Eta inguruan, gero, bai. bai, esan? ez gure komunitatean bazan norbait oso zalea bilonkudan ebilena, ez? Gogoratzen ez, bigarrena atera zutenean da, bueno, pilatetan aipatzezula, ateratzen duten bilonkudan ebil bian, trailerra o erakusten duten, eta ez gogoratzen zintzen. Ja. Doble Horren banda? inguruen, bilonkutan eibol bi junaz aipatzen bebai, ze ja denpora luze baten ostien lehenengo berritxu bet jaso dugu horren inguruen. Ze Ubisoftek aipatu dugu, txio baten bidez, besterik barik, garapenin jarraitzen da bela. Oin urte pare bat edo entzun gendun azkenengo biderrez bere inguruen, 2017ko eiruen iragarri zan, alako trailer sinematiko ikusgarri bategaz. Ordutik ona arazo pila aukidea zen joku izen da, Michel Ansel sortzaile kitxi mantaldi eta horre arazo batzuk egon ziren lankidikaz, joku berantza danez, ez dakigu seguru, baina bueno, hainbat biderrez gelditzu eta berrabiatu dabe, garapena eta bar. Orduen ia, trailerrak ez duen itxuro ikitzen man, eta ni betxet espero dute bukatut ikusti, baina euskal esan urteko dan. Bai. Eta noiz. Baina berri askoz daukagunean aspaldi pizka sospetxak. Zoritxarrez. Bai. Eta, bueno, guazen aurrera Limited Run Games honegaz. Egiz esan, dalako argitaletxe bat, nun normalien etzen dabena da, edizio fizikoa kaleratu joku retroanak, eta batzutan joku barrizina bai. Eta batzutan lan eskasa ditzen dabe, baina beste batzutan gauza interesgarri pila okitzen da, bez? Da hau da kasu adibidez Fighting Force kolekzionena. Dala PlayStation baterako eta bar kaleratu biesan alako bitemak batzuk, gero jarraipen bat egon zen, ez duten ezagutzen, baina, bueno, remastera ingo dabe eta oso itxuronadeko da zan bier da. Estetika superklasikoa, ganera arcade rollo hori mantendut eta bar. Osake, lasterre pineta gota bosterako iragarri dabe, baina jolasteko aukera hori dugu, ni bentset gogo nahiko txurikotzat, ez? Oso zea, ez? Arkadeetako jolazak gogoratzen gindei. Total. Egotezan alako Die Harden, ez? Jungla de Kristalen bideojoku eta arkadeetakoa eta horren rollo deko guztiz. Original nire nintzen bastante, baina jardi astute egot, osake, jolasteko gogoakaz. Ondo. Gero beste klasiko batzuk, Gex barriro dator, noizu rumurek egon dire bai, baina da PlayStation baten, da Nintendo 64 ikusten gendun plataforma aventura esmitiko batzuk. Eta trilogiz helduko da, remaster moduen, bere grafikoa mantendute, batez PlayStation bateko bertzinikoa dizela usteot, eta PC-koa bai. Orduen, zale nahiko txudeko, ez diren igual jokurik onenak, baina bere fan horre dekoz, osake, posgarriz ikusti barriro. Udazkenin estreneko da PS4, Bost, Switch eta Xbox Series gehi PC, osea, plataforma nagusi denatan. Baina remasterren baten berre diote, o literalki izan bezalaxe? Bai, uste eta apurretxuko dute dauela, baina ez espero aldaketa. Bai, ikusten ari garen ez. Hori da. Gauza barri nigo da Babsi gaz, ze Babsi in the Perfect Collection iragarri dabe, izango dara beste bildoma bat, bueno, beste riparik. Fear Effect B, dala beste klasiko bat aspaldikoa, ikusko dugu barriro pinu eta gota bostien, PlayStation Bost, lau, Switch eta PC-erako, bueno, alako joku penetan berezibet, batez bestetik aldetik eta jokagarritasun aldetik. Salik espero bi nahi guztie eta horri bilda, galdute garapenien, baina, bueno, aurrera doala moten dugu. Eta igual bukatzeko, diseinu fiziko interesgarrezik helduko dizela bai, ezta? Star Warsen Dark Forces remaster hori fizikoan kaleratuko dabe, kaleratu dabe ja, berez. Rain World mitiko bai, 2008 kaleratzeko asmoa euki dabe, Wolfenstein bigarrenan The New Colossusen Switcheko bertzinoa, Penny's Big Breakaway, eta Switcheko Hitman Blood Money Reprisal. Hone danak fizikoan helduko dire, azkenien, keinu politxe da, normalin ganera Limited Runekoa kolako diseinu berezizek itzen dabez, ekstrakaz edo, oparitxuekaz, eta orduen, joku honen salientzat neko politxe zelike. Eta ez tozu komentatu Snow Bros? Ja, hori txiot, bai. Snow Bros, Jode, nijo, sartu neban orduekin. Ez da arcade mitikoa, alako... Bai.
puzzle ball dut, baina ez da puzzle ball, bueno, betikoa, ez da, lako txarrak hildir genduzela maia kotxien, lurrezko bolak erabilitz eta bar. Alduko daku horren atal barrize, ez duko laser ikusi jokarretasunien, baina bueno, dalako Super Mario 3D World estiloko plataforma joku izango da, Snow Bros. Wonderland. Eta bueno, nahiko txera politzeko lasan behar da, holako, jokartesun klasiko txuen mantendute, baina barritxasunekaz, eta naiz eta protagonista bilurtxo moron da, egiz izan. Baina, bueno, hor da guetan. Ondo. Bueno, joko deu azkenengo 5 minututarako azkenengo albizteakin, gero, bueno, albizte txiki badaukagu eta horretarako demora bat hartuko dugu. Baina, bueno, azkenengo albizteakin, azken aldian gatoz, ibiltzen gehan bezala Euskal Herriera gatoz. Euskal Herrian sortuen jolaz bateatik itzengo dugu. Ander Fernandez, ezaguna bezala berez izena Woody Cloud, garatze bilbotarrak garatu du CrossFit Tomato Ultimate Run, Android gailu mugikorretarako publikatu du. Debaldeko jolaza, beraz, jute mazaete Androideko Play Storera deskargatzeko moduan daukazute jolaza debalde. Eta, bueno, jokoaren, nola esan zertan oinarretzen den, zukaldeko barazkiekin eta frutekin uliko gehala alako estopa saiesten eta hasiak biltzen. Azken finean Endless Runner bat da, hau da, jolaza berez, partida inoiz amaitzen ez dena, baizik eta ahalik eta gehien iritsi behartzea. Eta, helburu hauetan izaten da, ahalik eta puntuaziorik altuena lortzea, eta normalan puntuazio gandiena lortzen zu, zenbat eta gehiago iraunda. Desblokeatzeko pertsonaia ezberdinak izango ditugu jolasean zehar, pentsatzet barazki edo fruta ezberdinak izango diala. Hori da, bai. Eta zoritxarrez euskeraz ez dugu aurkituko, baina honin lotuta esperantzaz daukau galdu beharrik, ze Ander Fernandezen aurreko jokoa bat Rivalia Dungeon Raiders kaleratu zuenean itzultzeko aukera izan genuen. Justu gainera Gemerauntziak itzuli zuen jolas hori. Eta beraz, espero dugu jolas honetarako itzulpena eiteko aukera ematea. Eta gainera bera garatzea izan da, ofizialki sartzea, ez? Oso ondo. Ikusi dugu aukera hori dagoen, baina, berez nahiko joku txikize, baina divertigarri ze, doako adalez azkenien, ez duzu, ezer galtzen probetiarren. Halako Frogger estilokoa da, ganera, nahiko klasiko txu, Eta merezi dugu, bajatzi da partida parea gotate bentxe probetiarren, merezi dugu, bai. Azkenien, jolas tipikoa partida eskarra mugikorran botatzeko, eta... Hori da. Hori da, etiko lez, komeniaku, gemena ontsatik euskal sortzaileri bultzatzi, bentxete euren jokuek ezagutxera motie. Eta horren alako gozatarako ondo da, sartun gure webgunera, eta bertan topeko duzu albiste gehizau, ia denpori egazbe, ia kaleratzen dugun garatzailien zerrandi, hordeko gule hueltaka, baina hori behidea politzea azkenien errezau topetako eta horren lana jarraitxo alizeteko, baina hordeko gu entre bastidores dana, lan ingabiz horregaz. Osa, que ia laster argitaratzen dugun. Vale, oso ondo. Eta Lander, albiste laurrei daukionez, nik uste eta albiste txar bat, ez? Bai, Paradox argitaletxiek Life by You bertan behera itxi deu, espadosun ezagutzen zan The Sims estiloko bizitza simulatzaile bat. Ganera, kontu da, berez jokuei erdibukatut egon dela, sarbide goiztiarrien sartzeko prest egon direia, ganera, garatzaileen arabera aste pare bat baino ziren falte, baina argitaletxiek bertan bera izti erabaki dugu eta azken ez dugu joku ikusiko. Egize da, trailer gitzi ikusi dugu zela, jokarretasunen nahi The Sims estilokoa izan arren alako simpletxo egoten ban, igual espanok itzen horren beste sarma edo, baina nik uste justo The Sims dela joku bet bierda bena kopatezi zeukitzi, ez? Ez egoteko posmile telezataten eta apurret FIFA talako gazpazten da moduen. Kompetentzi hori komeniakon eta badauz indi pare bat zaiatzen dizenak, baina ez da egon bat abez pare alduanik. Orduan justo Paradox, bai, indi argitaletzi dela, baina injer nahiko gaz, aurkari potenti izen altzan.
baina moten dugu, hori hainbat esparru garrantzitsutan utxuniek egon dizela, euren arabera, ez, Life honetan. Orduan, azkenik denbori ez dela izan arazoa eta guztiz alboratxe itxi da, bela. Zoritxarrez, langileen artien aserri egon da, ze hor egon da hartura dunetako bat kejetan, ez? Aspalditzik jakin bala proiektu bertan behera geratzeko aukerak egon dizela, baina bere ustez, jokueko sondo funtzionetan bala, eta orduen horre liskarrak egon dire, zoritxarrez. Eta pena bat, ez ikusti joku hau. Jo, baiet, ez? Espero dute hau bentsat erreserban gordetzea, eta igual egunen batean zerbait egitea. Azkenean paradoxek egiten dituan gauza guztian nire gustategatik irtetzea, igual ez da nire jokua hau, baina paradoxek esploratzen da, eta batzutan sekulako altxorrak sortzen ditu. Orduan, niretzat importantia, ez? Niretzat paradox, ez? Egiten da bena, gauza batzuk gustatzega beste batzuk ez, baina nire beti saiatzen da aldatzen. Bai, ganera hau beste rollo bat da, baina bere jokuek beti zen dire kudeatzaile zentsu horretan, ez? Naiz eta hau bizitzako simulatzaile bat izen, horren elementu batzu badeko, orduen, igual alzan ondo urten, ez dakit, auskalo. Bai. Eta gero baita ere zaila izan behar dugu Simsei aurre egitea, ze azken finean, jolas hau, ez izango guztia, baina publiko bat dauka gehien bat. Simsen jolasten dulako, porque Sims ezagutzen dulako, eta ez dana hainbeste hasiko begira beste ze aukera dauden. Abertzei belako hainbeste importa bideojokoen mundua eta ero beste alde batetik, pixkat ni preokupatzen hauna da paradox azken urtetan ez, azken uneetan hartzen ari da deriba bat, ez? Aurrekoan publikatu zuten Cities Skylines B eta arazo pila baterikin atera zan jolasa, orain jolas hau baita izan berailegatik espero zena eta kantzelatu indute, hortaz beldurra matez, berez estudio on bat dala, esan dugu, beti inobatzen duna eta altxorrak ateratzen dituna, baina pixkat itxura txarra hartzen ari da paradoxen inguruan gertatzen arien gauza guztia. Bai, oinartien antzadanez, burtsara ertezan, ez, eta horre akzionistak eta barriro zibien, eta igual horre egon leike arazoa. Baina egitze da bai, paradoxela argitaletxe eta bere barruen estudizio asko dauzela, orduen batzuk igual jokuenak egon da, bestatzuk eskasa hauek, euskalo, ez dakitz. Bai, arrazoiren bat egongo da hor, eta, errespetan biako dugu, baina pena da, ez, gauza bukatutakoa. Bai, ez dakit. Eri, bai, paradox, adibidez hori ez, Stellaris ez dakit jolastu duzuen zuek. Burtxuet. Ez da nire baina, bai. Ez que hori da, ez, saiatu zen, eta niretzat, niri gustako jaten espazioko kudeak eta joku hon baten gogoa neukan, Crusader Kingsetik oso engantzatuta nentorren, eta erazan Stellaris, eta etzan espero nebana. Eta esatu bueno, baina, ostra, bentsate saiatzen die, zerbait diferente egiten, eta joder. Ja, ez berdine probetan, ez, bai. Bai. Eta Lander, zuk esan duzun bezala, horrelako jolaz bat minimoki kalitatezkoa ateratzea beharrezkoa da, ze Simsei, Simsekin egiten duna lotzaharritasun absolutua da. Hau da, nahi eta gauza pila bat ez ditu ateratzen jendeak, ustez, ez da, Sims lauan zan, adiz, jolaz aterazun eta pizina gabe aterazun. Eta pizina gero sartu zituen DLC moduan. Dakietenean mundu guztia nahi dula bere etxea iten duenean pizina bat jarri. Baina DLC moduan aterazun, hortaz. Praktika abuzio batzuk egiten nahi da, baina, paradox da ditu hau DLC-tan. Baita. Bai, ez dakizen atxarra hogei izan, bere, zenbat DLC-koz, untxe moten The Sims lau doan da, oinarrizko jokue, baina DLC danakaz, 1.454 euro itxiberko zen duzen. Eta egisa da, nire ustez paradoxen prezioak hobetsuak izan diela orokorrean. Gara adibidez hartzen badagun Cities Skylines bat, horre DLC katalogo politxe dekola, a ber? Zenbat euro? Ui, ahotza... Bai, galdo nizaitzugu. Usto 400 esan da. 400 euro, bai, hori da. Bai, hori da. 400 euro, bueno, 3 aldiz gutxiago, baina, bueno, bai, ez diela atzidan geratzen, eta ni begoratzen ez bere garaian Crusader Kingsek
Jo, DLC pila bat, egia da gero jokua doan ipintzen zebela, DLC-ak beti zeren deskontuakin, eta bueno, orokorrean nahiko ondo zentzu hortan, baina esaten duzu. baina oin ean Zela- estrategizio hori izango da, Sims lau zein urrengo Sims bost, doakoak izango Bai. doako da laugarrena, Bai, eta bosgarrena doakoa izango Bai, da. hori bai. Gero DLC-ekaz, horre ibilko dire topera. Bai. Vale. Bueno, zean alde lantza bat austeatik Cities Skylines-ena, egia da, bueno, 200 euro daudela DLC-tan, baino PC-erako bintzat Steam Workshopa zaukan. Eta horrek gauza pila bat gehitzen dizkitzu guztizte balde. Eta klik batekin instalatzen dezula. Hori bai. Simsek hori ez daukan egiakidan ez bintzat. Oso ondo. Bai. Ba, nik uste dut, hola, tonto eta ekaineko aurkezpenak bukatuaz bat, bukatzen dugula baita gaurko saioa. Hori da. Bai. Eta denboraldiare, bai. Eta denboraldi osoa, orduan ja, uda dator, eta bueno, batzuri kostatu arren ikasturtea amaitzen da. Eta, bueno, momentuz ba hori, nahi baldin badozue gurekin harremanetan jarraitzu, segidu notiziak, albisteak eta baitza komentarioak egiten, badakizue gamerauntxia.eus webgunean edo gamerauntxia Telegrameko kanalean gare, eta sartu eta beldur barik, edo zer gauzari buruz hitz egin leike, eta hor egongo ga datorren denboraldira arte. Hori da, uda ona pasa eta asko jolastu. Eta anime gogoaz bai, egongo gara. Ale, Disfrutatu, agur. agur. Agur.